Gurutze 2003an sartu zen Athletic Kluben eta 2013an erretiratu zen. Athletic Klubeko neska goleatzaile handienen zerrendan bosgarrena da. Gurekin da Gurutze Fernandez. Kaixo, Gurutze. Apa, Gurutze. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eseri lasai, Gurutze. Jarri eroso, gora bera. Urduri altza de gaurko partidagatik? Ez, pixka gehien bada gogoa. Gogoa zegero samamesean, no? Eta, bai, animatzea jongo naiz. Eta nik uste partidu polita zango da, eta batez ere giro derren gol. Nola ikusten duzu, Atletik? Bueno, a ber, nik uste Barçaren aurka edonor oso aukera gutxi ditula. Baina, bueno, behintzat, bakit konpetituko dutela, eta alduten guztia manda behintzat jendearen babes horrekin, ea behintzat kanporak eta ez dan gaur bukatzen. Bai, eta esan diguzu gainera, Atletikek gozatzera, borrokatzera eta gozatzera atera behar duela. Bai, azkenean, esan ez duzu beti jolasten, eta holako babesa ere aprobetxatu garra. Azkenean, badakit jolastutela noiz bait, baina, bueno, nik uste gaur jende pila bat jongo gala, eta azkenean pixka partidua alde batea utzi gabe, baina disfrutatzea, garri. Ze hori izango da, beraientzat gero armarik onena. Atzo futbola dituek izan genituen hemen, Ane Urkiri eta Nasari Altuna besteak beste, Barça oso indartsu dagoela azpimarratu zuten behin eta berriz. Bai, ez bakarrik estatu mailan, azkenen Europa mailan Championsa irabazi dator, final pare bat bi galdu, beste bat irabazi ere, eta, hombre, helburua izan marko zen, partidu alik eta luzen egitea, gol gutxin jasotzea eta albada, noski baten basartu, baina batez ere Bartzelonara jun, aukeraren batek eukita. Eta zein izan daitezke Atletiken armak albezain zailen jartzeko Barçari? Bueno, nik uste elkarrekin jolastu behar dutela, apoio bi bat ematen bata besteari, taldea igual ez dakit atzeago edo aurreago jolastuko duen, espazioak murriztu alik eta gehien Barçari, eta gero eukiko ditun aukerak, espero asko izatea, baina litekena da gutxi izatea behintzat sartzea baten bat. San Mames oso talde beroa da, bueno, leku beroa da legia, horrek heltze bat ematen du askotan publikoa eta afizioen aldetik, horrek asko lagundu dezake? Bai, nik bera, zortez jolastu izan dut aurreko San Mamesen eta asko nabarritzen da. Azkenean pixkat ahulduraren bat baldin bakazu edo ideia gutxi ez dazkizu ateatzen, azkenen dakazu hor jende pila bat zuri apoio hori ematen eta pila laguntzen du. Esan diguzu gaur San Mamesen izango zarela, zu nolako futbolzalea zara armailetan zaudenean? Saiatzen ari lasaia izaten. Segun eta ze partidu, forofora noa pixka gehiago edo gutxiago. Bai, zurire batzutan ateratzen zaizu leoi txiki hori, armailetako leoi hori? Bai, batez ere gainean esketan. Azkenean zure esperientziagatik ikusten zea hor eta bizi izan dezu hori, eta azkenean ikusten isladatzen dela eta nahi gabe ateatzen dezula barruko zea hori ez. Hori izaten da, aulkitik altxatzen zaren momentu hori, kolpe hori ez da, eta atzekoak aurretik entzeko esaten dizu momentu hori, eta zutik jartzen, askotan jartzen zara zu ere zutik edo? Ez hainbeste. Egia da gainea, nerekin jolastutako askorekin, elkarrekin esertzen geha beti, eta azkenean, bueno, itxura mantentzen saiatzen geha, baina segun eta zer dagoen jokoan, nola doan partidua, nahi gabe atatzen zaizu barrekoa. Bueno, Gurutze, zu ere lehoia izan zinen, zu ere futbolean maila altura iritsi zinen. Nola sartu zinen zu, futbol munduan? Ni hasi nintzen nire herrin Urretxun eskolan, Gainzuri ikastetxean, eta nire gelakidekin, pixkat areto futbola gehien bat, eta gero ja 14 urterekin hasi nintzen futbola maikan jolasten, Urretxun bertan. Eta gero azkenen ibilbide nahiko luzea, Urretxutik Eibarrea jo nintzen, Eibarretiko Jartzonea, eta gero Jartzonen egonen Atletik editu nindun, eta Atletikeko bigarren urtean jo nintzen bertara. Eta Urretxuko neska txiki gaztearen buruan bazegoen hain gora iristea? Ez, egia esan ez. Gaina garai horietan, ez egon estatu mailan liga egonkor bat demagun ez. Bai nazional mailan bai, baina beti zatika estatu guztia zatitzen zuten, orduan ez egon Superliga esatizuten dihun baino aurreko urtean sortu zen. Orduan pentsatu ez da. Gaur egungo neska txikiek badaukate amesteko beste oinarri bat, ez da? Hortan behintzate aurrerapenak egin dira? Bai, egia esan
hori, pixketatzea botatzen zu, eta guain dela 20 urte, gu genezkan erreferenteak oso txikia ziren, eta igual gehien bat gertukoak baldin bat ziren, bestelatzegon hori hartzunik, orduan gaur egun, aurrekon justo Irenekin hitz egiten, sortez laguna dekat, Legazpiarra, eta esaten zidan, osea, eske, claro, berak ezagutu du, guk ezagutu duen guztia, eta orain berarekin jolastuten askok, ez direla konstiente benetan zelortzen nahi dien, baina gehien bat azpimarratzen dute pila bat eta arrazoi guztia dakate. Erreferenteak beraiek direla orain. Eta hori lortu izana, lorpenik handiena. Oain, eskolan dagoen neskea 8 urtekin, badak Irene Paredes bat izan nahi dula, edo Alexia bat izan nahi dula. Zu Oiartzunen zenbiltzan, Atletiken deia jaso zenuenean, okerrezpa gaude. Dei hori importante izango zen, zure bizitzan. Gogoratzen duzu momentua, nola izan zen, non zeunden? Bai, nun egon ez dut oso oroitzapen garbirik, baina badakite justo urte hortan, Iruñako lagunak taldea ere igointzan, bueno, hurrengo urtean jel Superligan jolasteko, eta bilen deia jaso nuen, baina, ia da, Atletiken eskaintza asko zobeagoa zen, eta lekideak ezagutzen ditulako, Euskadiko selekzioakin ere jolastu izan naizelako, eta strukturaldetikan eta baliabideak eta dana, niretzako eskaintza asko zobeagoa zen, eta azkenen, bueno, aukera hona inuela pentsatzen. Eta nolakoak izan ziren, hasiera haiek, Atletiken? Hombre, egia zen kontraste oso handia da. Azkenean, Oiartzunen entrenatu, naiz eta belarreko zela jauki, eta dana, edozein Gipuzkoako beste talde bat bezala, zoazbere zama batea, instalakuntzak bakarria, baliabideak, azkenen guk asko azpimartzen genuen, ez? Baliabideek hegazkinez bidaiatzen genuen, medikua hortxe zenekan edozein entrenamendu, edozein molestia txikia hor zeuden danak, eta gero entrenamenduak kalitatea eta zagit, azkenen nola bez izan dana, diferentzia izugarri izan. Erritual edo ohituraren bait, bazenuen partiduaren aurretik? Bai, baten bat, bai, baina, bueno, nik uste nahiko oizkoa beti eskuiko hankakin sartzen nintzen. Zelaian eta gero bai... Eta funtzionatzen zuen? Ez dakit, baina ja buruarekiko bai. Orduan, azkenen, bueno, horregatik izan igual mania bat, ez? Bueno, gero pasa, osea, gertatzen zen gertatu hartzanakoa, baina bintzaia zure burua, bueno, lasaiago zen, no? Eta gero beti kamiseta kanpotik. Kamiseta kanpotik? Barrura inoiz ez? Ez. Eta hori bere garaian Inigo gure entrenatzaileak behartzen gintuen beti bintzat pitatu arte epaiak danak kamiseta garrotikan, txukun danak. Abai, eta gero kanpora. Ez da. Atletiken goleatzaileen zerrendan ere hortxe zaude, 5. postuan zaude, 89 gol sartuta. Badira batzuk, Bai, egia esan ez nekin, Osea, ez naiz inoiz izan goleatzailea, osea, beti edo bandan edo jolastutet, eta gehien bat nik uste nire berezitasuna izango zen paseak ematia, azken pasea edo asistentziak gola baino, baina, bueno, posten naiz, noski. Eta gola ospatzeko modu berezirik? Ez. Nik uste orain ere gutxi ikuste ditute, baina oraingoz nesketan ez beste modu bat lasaiagoa edo, bai, dedikatoriak eta olakok ere gutxi. Zer izan da zuretzat Atletik? Netzat, bizitzan futbolan eman dian klubak, osea, eman dian onena, netzako, osea, ez bizitzan futbolaria bezala, baizik eta bizitza bezala ere, ez? Azkenean, esperientzia pila bat eman dizkit, gerora begira balio izan dutenak, gero entrenatzaia izan naiz ere, eta ez bakarrik hor bizitzarako ere, azkenean esfortzua, han bizi izan genuen dana gauza honak eta txarrak, eta azkenen horrekin gehatzen zehaz, jendeak bai, liga edo irazizue, hau bestea, baina beti da lagunak eta bizitako esperientzia. Zuk uste Atletikek nesken aldeko apustu handia egin duela? Bai, gainea lehenengo etarikoa ikusten zen, ez? Nik uste gure garaian, gu beti esaten genuen, jendeak esaten du, eske zenuten diru asko irabaztean, ezakizte, baina gure garaian, azkenean gu geunden hemen, eta ja beste talde guzti beran. Nigo nintzen bi urte Levanten jolasten, eta autobusian bidaiatzen genuen adibidez. Eta azkenean igual ematen du ezala detaile bat, baina gutzako oso garrantzitsua zen. Bueno, horre, aipatu zuzu Oiartzundik ere pasatu azarela, Oiartzun hemen Añorga ere bazen nesken taldea aspalditik gainera, hoiek ere egin duten lana, ezta, ondoren etorri den guztiaren oinarri gisa hartu behar da, ezta? Noski, gu
azkenean hasi ginenean, horiek ziren gure referenteak, lehen komento bezala, batez ere Oiartzun eta Añorga Gipuzkoa mailan eta estatu mailan ere, ez? Zorte hori eduki genuen. Eta gaur egun, ateatzen nahi dien fruituak ere, ez da guregatik, da guregatik, gure aurretik egondakoak eta hoien aurretik egondakoengatik ere. Gurutze, bihar martxoaren 8 da eta emakume erreferente asko pasako dira plato honetatik bertatik. Zuk zein izan duzu erreferente bezala, zure ibilbidean? Baina esan futbolean ere, ez da deuki hola erreferente garbirik, edo esatea, ni jokalario bezala izan nahi nun. Gehien bat bizitzan esango nizuke ingurukoak. Ama eta irakasleren bat, edo...